entzungo dugun lehendabiziko olerkia Hiri lumatuak izenaz agertzen da itsaso antzia liburuan. Liburu hau 1987 urtean argitaratu zen. Olerki honetan ederki asko ikusten da Koldo Izagirrek bere herriarekiko dituen sentimentuak. Entzun arretaz olerkia eta errezitalariaren jarduna bukatu ostean, egin ezazue hausnarketa olerkiaren esanaiaren gainean. Seguru nago, eztabaida luze bezain sakona antolatuko duzuela. Izan ere, olerkian agertzen diren esaldietan, esan nahi ugariz betetako mundu bat agertzen baita. Aurrera lagunak, entzun bada, Koldo Izagirreren Hiri lumatuak. Nire bihotza hiri lumatu ez dago habitatua, baina bihotz honetan hilen ez diren hiriak dira. Iraunen dute eta biziko dira bihotz lumatuek habitatuak, berriro ere baster jo dezagun gure aberriaren mugak aurkitzearen. Eskeletoak bezain garbiak, eskeletoak bezain aldagarriak. Ez da euri berdina hiri guztietan zorionez, nire herrian nago atzerrian nago nire herrian, eta erbestean enaiz arrotz. Eskuak zikin zangoak euri Espainiak bihotz, nagoen herriak ditua berri. Ez da urrundu beharrik kaleok ibilteko. Ibiliz bakarrik ezagutzen diren kaleotan, zangori gabeko zaldizuriak ikaratzen dituen zubipeotan, isladatzen da gure aurpegiaren uartea. Amodioak badoaz badato zubipeko lumak, zazpi euri desberdinetako harriz daukat osatua neure kromletxa, aginka egiten didan lurraren lepoko.